Arratsaldeon eta ongi etorri gaur irailaren 23a osteguna, hauek dira Irun herriak eta Nafarroak utzi dizkiguten albiste nagusienak. COVID kasuak 144 jaitsi dira, atalase epidemikoaren azpitik kokatu arte. Ene sindikatuak salatu du kostuak etengabe gora egin duten bitartean produktuen prezio aspaldi izoztuta daudela. Administrazioari egoera itxogarria amaitzeko baliabideak jar ditzala eskatu diote. Mozal lege aplikatuz aroztegiko proiektuaren aurkako protesta batean sare sozialetan agenten irudiak argitaratu izana leporatu die ahotsa.info eta ekinklikeko langile eta 600 € isuna jarri die. Nafarroak Life Nadapta proiektuaren baitan aldaketa klimatikora egokitzeko neurriak ezartzeko ikerketa hasi du 154 herritan. Osasuna eta AEK elkar hartuta hizkuntzen kudeaketa hobetzeko planaren epealdi berria adostu dute. Lizarrako 42. aintzinako musika astean 1600 ikusle izan dira. Hasi da ikasturte Iruñeko liburutegi publikoetako 18 irakurketa klubetan eta hoietako 5etan leku libreak daude. This Does euskaraz eta El Niño que se escondía dentro de una caja de galletas gaztelaniaz aurrendako antzerki testuen lehiaketako irabazleak. Larun batean, Dansegi Ensemble taldeak kontzertu eskainiko du arratsaldeko 8etan Atarrabiako kulturetxean. Nafarroko errege eta erreginen gorteko musikan oinarritzen da kontzertua. COVID-19 kasuak 144 jaitsi dira atalase epidemikoaren azpitik kokatu arte. Hala ere, Osasun Sailak prebentzio neurriei eusteko eskatu die herritarrei birusak zirkulatzen jarraitzen duelako eta ez da baztertzen udazkenean eta neguan inpaktu txikiagoko olatu gehiago egotea. Joan den astean, 214 koronavirus kasu baieztatu ziren Nafarroan, 32 kasu 1000 biztanleko, hau da, 144 jaitsi ziren aurreko astearen aldean. Alde batetik, banakako eta taldeko prebentzio eta babes neurrien ondorio kombinatu bikoitzagatik eta bereziki txertaketak aurrera egin duelako. Izan ere, gaur egun, 12 urtetik gorako biztanleen 187-ako 6ak du txertaketa pauta osoa. Hala ere, Osasun Sailak prebentzio neurriei eusteko eskatu die herritarrei birusak zirkulatzen jarraitzen duelako eta ez da baztertzen udazkenean eta neguan inpaktu txikiagoko olatu gehiago egotea. EHN sindikatuak salatu du kostuak etengabe gora egiten duen bitartean produktuen prezioa aspaldi izoztuak daudela. Administrazioari egoera itogarria amaitzeko baliabidea jar ditzala eskatu diote. Elkarretaratzea egin zuten atzo, Nafarroako gobernuaren landagarapen departamentuaren atarian. Nafarroko abeltzainek egunero jokatu behar duten partida irudikatu dute Iruñan. Nafarroko gobernuko landagarapenen atarian, lehen gaien kostua gora egiten ari da etengabeta produktuen prezio izoztuta daude. Ene sindikaturen iritziz abeltzaintza ustiategiak eta landaguneko erriskak arrisku larrian jartzen dituzte. 21 zenbakirekin bizi diren urtea erakutsi nahi dute. Urte honetan, gure animaliak elikatzeko erabiltzen ditugun pentsuen kostuak 125 igo direla ikusi dugu, eta azken aldian energia zer esanik ez. Nekazaritza arrantza eta elikadura ministerioaren arabera azken 5 urtetan bataz beste gizendutako 100 kilo haragi txahal bakoitzeko eta salmenta preziori txekorra erostearen eta pentsuaren kostua besterik kendu gabe margina 104 eurotik 60 eurora jaitsi omen da. Hauxe da sektore honen joera dio N sindikatuak. 0,5 zenbakia berriz produktuengatik jasotzen den etekina edo prezioa izoztuta geratu zen urtea erakusten du. Paradoxikoki, pandemiaren eraginez elikagaien konsumoa gora egin duen garaia hauetan eta erosketa saskia duela 15 urte baino 140 garestigoa bada ere, azkunde hau ez da abeltzainen diru sarreretan islatu. Horregatik administrazioari Nafarroko familia arteko abeltzaintzak bizi duen egoera itxogarria amaitzeko beharrezkoa diren baliabidea jar ditzala eskatzen dute. 21 eta 5. Nafarroako abeltzainek egunero jokatu behar dugun pilota partida imaginarioaren emaitza itogarria dugu hau. Gure kostuek etengabe gora egiten duten bitartean, gure produktuen prezioa joan den aspaldian izoztuta daukagu. Zoritzarrez, gure kexa, mingotzak benetakoak direla, erakusten dituzten datu sendoak daude.
abeltzaintza ustiategiak eta landaguneko herriskak, arriskularrian jartzen dituztenak. 21 zenbakiarekin bizi garen urtean erakutsi nahi dugu. Urte honetan gure animaliak elikatzeko erabiltzen ditugun pentsuen kostuak 125% igo direla ikusi dugu. Eta azken aldian energia zer esanik ez. Nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioaren arabera, azken 5 urteetan bataz beste, gizendutako 100 kilo aragi txahal bakoitzeko eta salmenta prezioari txekorra erostearen eta pentsuaren kostua beste ikendu gabe, margina 140-160 eurora jaitzi omen da. Hauze dugu sektore honen joera. 5 zenbakiak berriz gure produktuen gatik jasotzen dugun etekina edo prezioa izoztuta geratu zen urtea erakosten du. Paradoxikoki, pandemiaren eraginez, elikagaien kontsumoak gora egin duen garai honetan eta erosketa zazkia duela 15 urte baino 140-ko garestiagoa bada ere. Azkunde hau ez da abeltzainen diru sarreretan islatu. Aitzitik, eraldaketa industria eta merkaturatze azalera handiko komertzioa izan dira kontsumo azkunde horren benetako onuradun nagusiak. Osasun krisi honen hasieran funtsezkoa omen ginen eta goraipatuak izan ginen, baina berriz ere ederki estutu gaituzte. Eta askotan kostu prezioaren azpitik saltzera behartu. Lo funtsezko hitzak bai, baina justiziarik ez. Elikagaikatearen legeari dagokionez, lehengo lepotik burua. Izan ere, tresna horrek, kate hortako horreko begiari, kostua gutxienez ordaindu. Ez ezik, sortzen den balio erantziaren baraketa kostua bermatu beharko luke. Hau da, abeltzaintza ustiategiek, bizitautea baino zerbait gehiago eskintzen duen, margen bat behar dute. Lan aukera erakargarri bihurtuz, eta landa ingurura jendea ekarriko duen etorkizuna bermatuz. Horregatik gaude hemen, administrazioari Nafarroako familia arteko abeltzaintzak bizi duen egoera itogarria amaitzeko, beharrezkoak diren baliabideak jar ditzan eskatzeko. Izan ere, orain NPB-ren bidezko laguntzei esker irauten dute ustiategi askok, eta mendekotasun hori ez zaigu gustatzen, eta gainera gaizki banatuta daude. Egungo egoera denboran lotatzen bada, ustiategi txiki ugari den espazioa, industria izaerako beste batzuek hartuko dute. Eta landa ere muetan zer nolako ondorio latzak ekarriko lituzken, guztiok badakigu. Hori dela eta kontsumitzaileen konplizitatea behar dugu, batez ere gure produktuetako batzuen aurka, haragi kasu, kanpaina bidegabea jasaten ari garen garai hauetan. Asko jatea baino, haragi ona jatea garrantzitsuagoa dela uste dugu. Gizartearen eta ordezkatzen duten erakundeen babesik gabe, ez dugu lortuko pilota partida hau iraultzea. Zeinetan Nafarroako betiko abeltzaintzaren biziraupena, ala desagerpena, jokatzen ari garen. Partida honi, buelta eman behar diogu. Mozalegea aplikatu zaroztegiko proiektuaren aurkako protesta batean, sare sozialetan agenteen irudiak argitaratu izana leporatu die hotsa.info eta ekin klikeko langilei, eta 600 euroko isuna jarri die. 600 euroko isuna jarri die Guardia Zibilak bi kazetari nafarrei Aroztegiaren aurkako irudiak hartzeagatik. Agenteen irudiak sare sozialetara igotzeko, hotsa.info eta ekin klikeko langilei Mozalegea aplikatu zaie. Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak bi kazetari grafikoaren aurkako salaketa bana bidali du. Apirilaren 9an Aroztegiaren aurkako protestan Guardia Zibilen irudiak hartzeagatik. Egun hartako ahotsa.inforen bideoan zabaldutako irudietan ikus daitekenez Guardia Zibileko agenteak maiskara jantzita agertzen dira une oro hala ere salaketa Espainiako militarrak identifikatu daitezkela da. Ekin klikek argitaratutako argazki galerian ere ezin dira Guardia Zibilak identifikatu zehazki, ahotsa.info edo ekin klikekin
loturarik ez duen arranbela.blogspot.com webgunean argitaratutako irudien erantzunkizuna leporatzen die Guardia Zibilak. Protesten egunean Guardia Zibilak kazetari grafikoak identifikatu zituen izan ere, 100 euroko isuna jarri zioten ahotsakeko kazetariari, manifestariekin baso soiltze lanak egiten ari ziren eremu pribatuan sartzeagatik. Nafarroak Life Nadapta proiektuaren baitan aldaketa klimatikora egokitzeko neurriak esartzeko ikerketa hasi du 154 herritan. Klima eta energiaren alkateen itunari atxikitutako toki erakundeetan, klimaren eta energia iraunkorraren ekintza planak egitea da helburua. Life Nadapta proiektuaren barruan Nafarroko gobernuak koordinatuta klimarako eta energiarako alkaten itunari atxikitako Nafarroko 154 udalerriren azterketari ekin zaio. Parte hartzen duten udalerrietan klima aldaketa arintzeko eta klima aldaketara egokitzeko neurriak ezartzeko, klimaren eta energia iraunkorraren ekintza planak eginez. 154 udalerriak 18 multzotan edo ekintza planetan banatu dituzte. Bidaso aldea, Mendi aldea, Sakana, Zangotz aldea, Aurre Pirinioan, Soen Berriozar, Aranguren, Galar, Egues, Noain, Elortz, Burlata, Atarrabia, Iruñerria, Esteribar, Ezkabarte, Olaibar, Lizarra, Lizarrako mendialdea, Lizarra erriberaldea, Baldizarbe, Noberena, Nafarroko erdialdea, Tafalla eremua, Nafarroko hegoaldea eta erribera. Osasuna eta AEK elkar hartuta hizkuntzen kudeak eta hobetzeko planaren epealdi berria adostu dute. Duela 3 urte ezartzen hasi zen lehendabiziko plana amaitu da, baina era berean osasunaren eta AEKaren arteko hitzarmen berria sinatuta, bi erakundek elkar hartuta segituko dute. Osasunaren estatutu sozialek dioten moduan gaztelania eta euskara direla klubaren berezko hizkuntzak eta ondorioz biak erabiliko direla normaltasunez jarduera guztietan. Bada xede hori da badator AEKaren misioarekin herritarrek eta eragilek egunerokoan euskara normaltasunez erabiltzea. Gainera oraingoan abia puntua bestelakoa da, azken 3 urtetan osasunak aurrera pausak eman ditu eta horretan ari dira lanean. Hainbat eremutan euskararen presentzia eta erabilera areagotu da, baina argi dago oraindik ere lan handia dagoela egiteko eta beraz beharrezkoa bezain pozgarria da AEKaren aitze hizkuntza aholkularitzak gidatzen duen planaren berritzea. Lizarrako 42. Antzinako musika astean 1600 ikusle izan dira. 19 musika proposamenek etorkizun oparoko gazteak artistekin elkartu dituzte, antolatzaileen arabera horrek kalitatea eta virtuosismoa bermatu eta gizartean zabaldu eta talentu berrien alde egin du. Lizarrako Antzinako musikaren asteak 42. Edizioan 1611 pertsona izan dira irailaren 4-11 bitartean. 19 proposamenen inguruan antolatutako 24 hitzorduez gozatzen. Proposamen hoiek Izarrak bidean, lelopean, artista ospetsuak eta aintzinako musikaren zale gazteak bildu ditu Santiago bideak Europa berritzaileen duen garrantzi handia izpide izan duen egitasmoan. Antolakuntzak lehiaketaren balantze positibo egin du, izan ere lehiaketaren programak publiko fidelenaren itxaropenak bete ditu eta aldi berean publiko berriak erakarri ditu. Ildo horretan astearen arduradunek azpimarratu dute proposamen guztiek parte hartze handia izan zutela. Erdiaroko, errenazimentuko eta barrokoko estilo eta instrumentuekin. 42. Edizioaren arrakasta beste mugarri bat izan da historian. Koronavirusaren ondorioz edukiera guztiak 140 murriztu behar izan baitziren. Hasi da ikasturtea Iruñeko liburutegi publikoetako 18 irakurketa klubetan eta horietako 5 leku libreak daude. Sareko bi zinema klubetan ere badaude lekuak Milagrosakoan eta Sanduzelaikoan, azken hori frantsesezko zinema kluba da. Gaur abiatu da ikasturtea Iruñeko liburutegi publikoetako irakurketa eta zinema klubetan. San Pedroko liburutegi publikoko irakurketa klubeko lehen saioarekin Joel Dickeren La verdad sobre el caso Harry Quebert liburuari buruz. Osasun segurtasuneko arauetan izan diren aldaketek 18 irakurketa ikastaroetan, hoietako bi euskaraz, bi zinema klubetan eta bi solasaldi tematikoetan aurrez aurreko saioak abiatzea ahalbideratu dute, eta denak normaltasunera itzuliko dira.
batzuk urtebeteko geldiunearen ondotik eta besteak denbora luzez online egin ondotik. Une hauetan leku libreak daude bost irakurketa klubetan. Txantreako irakurketa errazekoan Mendillorriko gaztelaniazko bietan, Milagrosako klubean, San Franciscoko liburutegi publikokoan eta Sanduzelaikoetan. Euskarazkoan zein gaztelanizkoan. Kide berriendako tokia ere badago Milagrosako zinema klubean eta Sanduzelaieko liburutegi publikoko frantsesezko zinema klubean. Jarduera hoietan parte hartzeko interesa dutenek liburutegira joan, telefonoz deitu edo eskaera mezu elektroniko bat idatzi besterik ez dute egin behar. Zistaz, euskeraz eta el niño que se escondía dentro una caja de galletas gaztelaniaz aurrendako antzerki testuen lehiaketako irabazleak. Bi obrak Nafarroako antzerki eskolan antzestuko dira eta 2500 euroko saria jasoko dute. Iruñako udalak eta Nafarroko antzerki eskolak antolatutako aurrendako antzerki testuen lehiaketak irabazleak zein diren erabaki du. Eta 30. edizio hontan, gaztelaniazko modalitatean El niño que se escondía dentro de una caja de galletas obra izan da eta euskarazkoan This Dust testua. Biek 2500 euroko sari bana jasoko dute. Udala finantzatuta eta beren obrak Nafarroko antzerki eskolako agertokian antzestuko dira. Maria García Barberena Iruñako udaleko kultura eta berdintasun zinegotziak jendaurrean aditzera eman du aurrendako antzerki testuen lehiaketako 30. edizioko epaimaiaren epaia. Fuensanta Onrubia Nafarroko antzerki eskolako zuzendariakin batera egindako prentsaurrekoan. Azken hori gaztelaniazko modalitateko epaimaikide ere izan da. Agerraldian izan dira Laber Pablo Barrio Euskarazko Motalitateko irabazlea eta Izaskun Jurado Euskarazko Motalitatean eta Ramon Vidal Gaztelaniezko Motalitatean epaimaikideak. Epaimaiak el niño que se escondía dentro de una caja de galletas Gaztelaniezko Motalitatean saritutako lanari buruz nabarmendu du itxuraz, testu simplea eta edozeinendako irisgarria ematen duen arren, naturaltasunez, berezkotasunez, freskotasunez, zinezkotasunez eta xamurtasunez, gai konplexu bat lantzen duela. Helduek eta aurretan erabek dituzten ikuspegi eta portaera ezberdinak hain zuzen. Epaimaia garrantzi eman dia Laber protagonista osatzen duten ahotsei eta hoiek elkarrizketen jartzeko moduari bai eta testoren egiturarien. Euskarazko modalitatean Pablo Barriok lehiaketara aurkeztutako This Dust lana bere literatur kalitatea eta izaera ludikoa baloratuz saritu dute. Gainera epaimaiak kontuan hartu du egileak proposatzen duen errealitate eta fantasiaren arteko jolasa, belaunaldien arteko harremana garatzen duena eta aurrentzako interesgarriak izan daitezken hainbat gai jorratzen dituena, hala nola teknologi berriak, kontziliazioa eta konsumoa. Larun batean dan serie Esemble taldea kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8:00 Atarrabiako kulturetxean. Nafarroako errege eta erreginen gorteko musikan oinarritzen da kontzertua. Dan serien zenblek kontzertu bat eskainiko du noain 500 urte plataformak 1512-1521 garai historikoari buruz antolatu dituen nazioarteko jardunaldietan. Kontzertu hau irailaren 25 larun batean arratsaldeko 8:00 aintzinera izanen da Atarrabiako kulturetxean. Erdiaron eta errenazimenduan Nafarroan izan ziren hainbat gertakizun nabarmen hartu ditu dan segitaldeak larun bateko kontzertua egituratzeko. Kontzertuan hitzek eta musikak bat eginen dute entzulek Nafarroko historia bertze modu batez ulertzeko eta bizitzeko aukera izan dezaten. Izan ere, dan segitaldeak garaiko hainbat testu eta doinu tartekatuko ditu larun batean. Txampaineko Tibaut lehenaren musika eta bizipenak Doneiako bidea, Juduak eta agotak, Nafarroaren inbasioa, Gaspar Kontarini kardenalaren kronika, Noaingo batalla, Pabeko gortean izan zen kultur berpizkundea eta bar. Kontakizun historikoen gainetik, danseri taldearen asmoa da, garaiko personaien eta gizarte taldeen bizipenak eta sentimentuak islatzea. Garaiko testuak eta poesiak erabiliz. Danseri taldea Iruñan sortu zen 1989an taldeak, 18. mendetik aurreko musika ikertu eta interpretatzen du irizpide historikoi jarraikiz, horretarako aintzinako partituretara eta herri musikan bizirik irauten duten iturrietara jotzen du.
Era berean garaiko musika tresnen kopiak erabiltzen ditu kontzertuetarako. Sortu zenetik taldeak bi lan ildotan aritzen da, alde batetik herri musikako kutsua duen musika historikoa ikertzea eta interpretatzea eta bestetik errenazimentuko eta barrokoko musika formala. Danzerik aintzinako negarra 1512 lakrima antiguae izeneko diskoa grabatu du. 16. Mendeko Nafarroan izan ziren gertaera historikoei eta kulturalei buruzkoa. Gaur egun beste disko monografikoaren grabazioan ari da. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.